Zer dago ez? Azkena. Ja, está bien. Osta bere kontatuz edut badudala hortik bueltaka eta bere bazko egin genuen sakonean zerote zen jada espada orain ez dakit nola zauden ez da noraino heldu alnaizen zaila da ikasten inoiz utz egin gabe datorrena eraikitzeko egon arren Zanpon baten aurpegiak bezala aire